Tanto ikusgarriak, erritmo bizia, joko ona, azkarra. Bizkaiko Bosterdiko torneoa arrakastatxua izan zen oso. Bigarren edizioa gaur aurkeztu dute. Lau bikote, bi enpresetako pilotariak nahastuta. Eskailera sisteman jokatuko da. Urriak 12an Bengoetxea Zubieta, Irujo Beroitzen kontra. Irabazleek Aimar Olaizola eta Merino bigarrena izango dituzte zain hurrengo egunean. Bermeon mina hartu zuenetik jokatu gabe da goizotako pilotaria. Nik uste gauza egongi zela, ez bakarra intentzioa daukit bihar entrenamentu bat itxego, geldituta bihar Tolosano prueba bat itxego, eta espero bintzaten ongi jote, ez? Pablo Berasaluze eta Barriola finalean sartu dituzte zuzenean. Binakako finalean lesionatu ondoren, etxera itzuliko da honen bestez berrizko pilotaria. Oso ondo portatu dira eta finalean gaude eta esan oso pozik eta eskertzekoa da. Pablo Goixedo ez mito txiki bat bezala bihurtu da eta bere bizkartzain izatea netzako ore bat eta gustu handiz jokatuko dut. Gaurko aurkezpenean behin betikoz baieztatu du Pablo Berasaluzek ez duela urtengo lauterdia jokatuko. Enpresakin egin nuen berba eta konfirmatuta dago ez nazela gongo lauterdean.